Arratsaldeon ikusle zer modu, ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzak 9, astelena, hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburu nagusiak. Podemos Nafarroak ezetz esan die Geroa Bai eta EH Bilduri. Iruñeko bi haurreskolatan euskerazko eredua jartzeko erabakia eten egin du epaileak. Osasunmedeko itxaron zerrendak murrizteko eskatu dute. Lanbide heziketan izena emateko epea zabalik dago. Eusko ikaskuntzak ETBren itzalketaren ondorioez ohartarazi du. Nafarroako antzerki sareak 280.000 euroko diru laguntza izango du. Osasunak puntu bakarra eskuratu du Ponferradinaren aurkako norgehiagokan. Iruñeko half triatlon datorren maiatzaren 14an izango da. Gaurko albisteekin hasteko, ekainaren 26ko hauteskunde orokorrei begira, ahal dugu ezetz esan die Geroa Baik eta EH Bilduk koalizioa egiteko luzatutako proposamenari. Ostiralean hartu zuten erabakia Kondestable Jauregian egindako batzarrean. Podemos Nafarroako militanteek errefusatu egin dute hauteskunde orokorrei begira Geroa Baik eta EH Bilduk koalizio egiteko luzatutako proposamena. Alderdi ezkertiarreko jarraitzaileek aho batez esan diote ezetz aliantzari, bai kongresurako zerrendetan, bai senaturakoetan. Horrenbestez, abenduaren 20ko bozetan senatuko zerrendatan aurkeztutako aldaketa hautagaitza bateratua ez da errepikatuko ekainaren 26an. Podemos Nafarroako Asanblea eta Herritar Kontseilua pasaren ostiralean Iruñan, Kondestable Jauregian egindako batzarrirekian bildu ziren, egun foru gobernua sostengatzen duten indarren artean koalizioa egiteko proposamena onartu edo ez eztabaidatzeko. Eta Iruñan, bi haurreskolatan euskerazko eredua jartzeko erabakia eten egin du auzitegiak guraso baten salaketa medio. Horren aurka elkarretaratzea egin zuten Iruñan. Bi haurreskolatan euskerazko eredua jartzeko erabakia eten egin du auzitegiak guraso baten salaketa bere eginik. Epaileak nabarmendu du erdaldunei kalte larria ekarriko liekela euskarazko eskolak. Horren aurka protesta egiteko elkarretaratzea egin zuten udaletxeko plazan. Euskalgintzako kideak, alderdietako eta sindikatuetako ordezkariak, gurasoak, haurrak eta abar. Askotariko jendea bildu zen protestan. Jai giroan elkartu ziren eta txaloka eta haurreskolak euskaraz oihu artean amaitu zen protesta. Iruñeko administrazio auzitegirako bigarren epaitegiak hartu zuen ostiralean erabakia. Euskarazko haurreskolen eskaintzan atzera egiteko agindu dio Iruñeko udalari ikasturte berrirako iragarriak zeuden aldaketak bertan bera utzita. Epailearen ustez kalte larria eraginen lieke ikasle erdaldunei eta haien familiei bi haurreskolatan euskarazko eredua jartzeagatik. Hortaz, egoera lehen goratzea erabaki du. Salaketa aurkeztu zuen guraso baten tesia bere eginik. Eta EH Bilduk epailearen albistea jakin bezain laster, honen inguruko irakurketa egin du. Haurreskoletan euskarazko eredua jartzeko erabakia eten eta berehala EH Bilduk epailearen erabakiaren inguruan irakurketa egin du. EH Bilduren arabera epaileak une honetan babesik gabe uzten dituela hainbat familia eta guztira 1300 kaltetzen dituela jakinarazi du. Iruñak elkar bizitzan oinarritu behar duela eta epaile horrek gurasoek beraien seme-alaben hezkuntza eredua aukeratzeko duten aukera askatasunaren kontra egiten duela azpimarratu dute alderdi abertzaletik. Horregatik, Iruñeko udal gobernuak euskarazko haurreskolen eskaintza zabaltzeko hartutako erabakiak berresten dituztela nabarmendu dute. Hau guztiagatik behin-behineko neurri judizialak altxatzeko galdegin dute. Ezker Abertzaleko alderdiaren ustetan, azken egunetako erabaki hauek Iruñan eta Nafarroa martxan den aldaketa politikoa oztopatzea dute helburu. EH Bildutik irmoki lanean jarraituko dute herritar guztien hizkuntza eskubideen alde eta Iruña anitz baten alde. Aurrera jarraituko dugu albisteekin. Osasunbideko itxaron zerrendak murrizteko eskatu dute. EH Bilduk aurkeztu du deklarazioa eta Geroa Bairen, ahal duguren, PSNren eta Ezkerraren babesa izan du. UPN eta PP kontra azaldu dira. Itxaronaldia prozesuei eta patologiei egokitzeko beste leheneste sistema bat eta lehen kontsultez eta kirurgia operazioez gain aurrerantzeko kontsultako edo azterketa medikoak sartzea eskatu du Nafarroako parlamentuak.
Geroa bai EH Bildu ahal dugu PSN ezkerra aldea azaldu dira eta UPN eta PPN aldiz kontra. Bestalde baliabideen banaketaren alde egin du. EH Bildu parlamentu taldeak sustatutako erabakiaren arabera, Osasun Kontseilariak itxarote zerrenda kudeatzeko eta murrizteko egin zituen diagnostikoa eta estrategia gogorarazten dira, eta horren ildotik ohartarazten da garrantzitsua dela zenbait formula saihestea aurreko gobernuek bultzatu dituzten gauza negatibo alferrikako eta garestiak ekiditeko. Eta lanbide heziketan izen emateko epea zabalik dago gaurtik 8 bitarte. Lanbide heziketak ikasle ugari ditu Nafarroan, aurten 11.000 baino gehiago ari dira erdi eta goi mailako zikloren bat egiten. Heldu den ikasturteari begira, Jose Luis Mendoza Hezkuntza Kontseilariak iragarri du 2 titulu berri izanen direla. Bat erdi mailakoa izanen da, bideo disjokei eta soinua, eta goi mailakoa bestea, ikus-entzunetarako eta ikuskizunetarako soinua. Bestalde, erizaintzaren laguntza zikloa erdi mailako eskaintzan euskaraz izanen da. Oinarrizko lanbide heziketako eskaintzari dagokionez, donapean euskaraz emango da administrazio zerbitzuak zikloa. Lanbide heziketa lan merkatuarekin duen harreman zuzenagatik indartzen eta kalitate zornitzen segitzeko asmoa du Hezkuntza Departamentuak. Agerian utzi nahi izan duen bestea da, ez dela jada derrigorrezkoa izanen lanbide heziketako erdi ziklotik goi ziklora pasatzeko azterketa egitea, eta hori hartutako neurrietako bat da aurrera eramaten ari diren plangintzan. Izan ere, lege aldaketak improvisaziora eraman dute Espainiako gobernua eta Nafarroan ahalik eta eragin txikiena izan dezan ari dira lanean. Heldu den ikasturtean lanbide heziketa egin nahi duen horrek izena eman beharko du aste honetan bertan. Eta ETB-ren itzalaldia izpide dugu oraingoan ere, Eusko Ikaskuntzak itzalketaren ondorioez ohartarazi du. Erakundearen esanetan erabakia tamalgarria da. Eusko Ikaskuntzak ohartarazi egin du Nafarroan ETB-ren seinalea eteteak ekarriko dituen ondorioak neurritzeko ezinezkoak direla. ETB-k eten egin behar izan zuen emisioa Nafarroan Industria Ministerioak agindutakoa betetzeko UPN-ek idatzen zuen aurreko Nafarroako gobernuak aurkeztutako salaketari jarraiki. Hori dela eta Eusko Ikaskuntzaren esanetan erabakia penagarria da Nafarren euskal nortasunari muzin egiten diolako. Horren ildotik Eusko Ikaskuntzak eskatu egingo die eskatzea dagokien erakundei ekarpena egin dezaten ETB-ren seinalea digitalizatzeko, Nafarroan sortutako egoera mingarria zuzentzeko eta foru erkidegoko euskaldunen eskubideak bermatzeko. Nafarroko antzerki sareak 280.000 euroko dirulaguntza izanen du arte eszenikoak sustatzen segitzeko. Nafarroako antzerki sareak 280.000 euro izanen ditu arte eszenikoa sustatzen segitzeko, elkarlana bultzatzeko baliatuko dute dirua. Irabazi asmorik gabeko entitatez osatzen da sarea eta herri askotako herritarrek hartzen dute parte bertan. Guztira 29 entitatek osatzen dute Nafarroako antzerki sarea. 42 kulturetxe daude eta horietako 38tan eszenatokia dago. Eta kirol albistak izpide orain, hasteko Osasunak puntu bakarra lortu du Leongo Ponferradinaren aurkako lehian. Talde Nafarrak 57 puntu ditu eta playoffetan sartzeko lehian jarraitzen du. Osasunak golik gabe berdindu zuen Ponferradinaren aurka Sadarren eta puntu bakarra eskuratu zuen. Nafarroako taldeak 57 puntu ditu eta playoffetan sartzeko lehian jarraitzen du. Gorritxoek izan zuten partidako lehen abagunea 6. minutuan, baina David Garziak korner baten ondorioz egindako errematea oso gutxigatik kanpora joan zen. Ondoren, neurgeiagoka parekatu egin zen eta Ponferradinaren erantzuna ez zen 22. minutura arte iritsi. Nauzet Osasunako atezaina erne ibili zen eta buruz-burukoan garaile atera zen Berrokalen aurrean. Bigarren zatia hasi bezain laster Osasunak gola sartzeko aukera izan zuen. Oiarrek baloia berreskuratu, area kanpotik jaurtik eta indartsua egin eta baloia gutxigatik kanpora joan zen. 59. minutuan epaiak Ponferradinaren aldeko penaltia adierazi zuen. Akoranek egin zen jaurtiketa eta Nauzet atezainak baloia desbideratu zuen, gola eragotzita. Penaltiaren ostean bi taldetako batek ere ez zuen gola sartzeko abagunea argirik sortu. Amaieran, golik gabe berdinketa eta puntu banaketa Sadarren. Eta hurrengo larun batean, hau da maiatzaren 14an, bigarren triatloia eginen da Iruñan.
Urrengo maiatzaren 14an Iruña Half Triatlonaren bigarren edizio ospatuko da Iruñan. Aiozeko urtegian izango du irtera, Aritzaleku kanpinean, arratsaldeko 2an. Hasteko igerik eta froga izanen da 1900 metroko distantzian. Hau bukatu eta gero kirolariak bizikleta gainean 85 kilometroko ibilbidea egin beharko dute. Eta bukatzeko 21 kilometroko lasterketa egingo dute Gazteluko plazatik abiatuta Iruñeko kaleetan barrena. Frogaren inguruko informazio gehiago nahi izan ezkero, irubebikoitza.triatlonpamplona.es web horrian izango duzue. Eta hoiz izan da dena gaurkoz, mi esker zuen horretagatik eta astelen onona izan. Eta orain nazioarteko albisten berri izanen duzue mundura begiran. Horren ondotik, eguraldiaren iragarpena. Bertzerik ez, bihar arte. Astearen lehenengo egunean tenperaturen igoera nabarituko dugu. Hodeiak eta ostarteak nagusi egun guztian zehar, giro epela goizean eta zaparradak arratsaldean. Hodeiak trinkotu egingo baitira, zaparradak botako ditu orduan eta ekaitzen bat ere leher daiteke. Hego-haizea ibiliko da egun guztian zehar eta aipatu bezala tenperaturan maksimoak igoko dira. 18 graduan kokatuz, minimak 13 gradutara igotzen diren bitartean. Elizondo aldean ere tenperaturak gora, hodeiak eta ostarteak nagusi eta arratsaldean iluntzera egingo du. Zaparrada batzuk botako ditu eta baliteke ekaitzen bat lehertzea ere. Hego-haizea ibiliko da egun guztian zehar eta tenperaturak gora egingo du. 21 gradutara maksimak, minimak 14 gradutan mantentzen diren bitartean. Nafarroari begira gaurko egunean, goiza lasaia izango da zonalde guztietan eta arratsaldean ezegonkortu eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake. Hasieran hodeiak egongo badira ere, ostarte handiekin tartekatuko dira, baina eguerditik aurrera ezegonkortu eta zaparradak botako ditu han-hemenka. Haizea hegoaldetik sartuko da, bizi xamar zenbait momentutan eta eguneko temperatura altuenak 18 eta 21 gradu artean ibiliko dira. Bihar, goizean giro nahastua eta arratsaldean zertxobait eguzkitsuagoa. Hego-haizearen menpe jarraituko dugunez, temperaturan ez dugu aldaketarik nabarituko, baliteke arratsaldean edo gaualdera zaparrada bakanen bat botatzea.
Eta asteazkenean behera egingo du termometroak, egunaren hasieran haizea oraindik hegoaldetik sartuko denez, egun sentia epel xamarra izango da, eta eguneko temperatura epelenak orduan emango dira. Eguerdi partean berriz, haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta temperatura jaitsi egingo da. Iparraldeko haizea sartzean lainotuko du eta euria egiteko aukera handituko da. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 948-303-303 telefono zenbakian. Aldako lanen lan vertikaletan espezializatuak gara, sarbide zaileko tekniketan adituak, esperientzia eta formazio tekniko zabala eta homologatua dugu. Gure zerbitzuak modu konbentzionalean, baina denbora gutxiagoan eta ekonomikoagoak dira. Aldako lanen, gure zerbitzura eta kalitatearekin konpromezu handia dugu. Bizita ezazu gure web orrialdea eta ikusi eskaintzen ditugun zerbitzuak. Urteko 365 egunak 24 orduz zure zerbitzura egongo gara. Aldako lan, zure lana errasten espezializatuak. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatsu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, hasi gazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren ganaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz, benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan Baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzenean. Zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean.